Egunon! Zer modu zaudete? Jo, denbora asko zuek ikusi gabe, Egun batzuk egon gara elkar ikusi gabe, guztio zaudete hor, seguro? Bat, bi, hiru, lau, bost... Bai, hogeiak zaudete hor, oso ondo. Badakizuen non egon nintzen atzo? Ibaiben egon nintzen, eman nuen denbora goiz osoa, heldu nintzen etxera bazkaltzeko. Zelan dagoen Ibaibe. Patioan belarra daukagu, belarra heltzen da onaino, ia. Ez dute moztu, baina konpondu dute patioko gauzen lurra apurtuta zegoela, konpondu dute, eta oso ondo dago. Eta gero barruan egon nintzen, bai. Ipini behar izan nuen maskarilla, eskularruak, eta dana. Eta hainbeste denbora inor sartu gabe, hautzez beteta zegoen zikina. Baina, garbitu nuen pizka baten, jesartzeko, piztu nuen ordenagailua, eta horri bili nintzen lanean pizka baten. Eta hori bai, hartu nituen hor gure gelan, zeuden ipuin batzuk zuei gero kontatzeko. Gaur ez, honetan ez, gero prestatuko dut eta kontatuko dizuet. Oso ondo, eta beste gauza gehiago hartu nituen, hartu nituen kartulina batzuk eta pegatina batzuk, hemen etxean euskala, eta prestatuko dugu zeo zer zuek egiteko. Ados? Baina, gure proiektotxo horrekin Italiara eta hori, amaitu dugu, ez da? Badakigu, zue badakizu, ez da, nora joango zareten, ez da, nora, batzuk Veneziara, beste batzuk Romara, Napoli, Bolonia, Lombardia, Milanera, ia baten bat, ahaztu egiten zaidan, Siciliara joango da, beste bat, Bolonia, ez dakit esan, agian baten bat ahaztu zaite, baina parkatu, badaukat danak apuntatuta. Badakigu ere, non egingo dugun lo, hotel batean, kanpin batean, apartamenturen batean, eta holan. Badakigu nola hitz egiten duten. Hasi zarete praktikatzen. Buongiorno, arrivederci, ciao. Beraien ikurrina, zelakoa den, zeintzuk diren beraien koloreak. Ze dirua, euroak eraman behar ditugu, ez da? Euroak ez dugu aldatu behar, ez dugu erabili behar beste txampon bat. Ia, zer gehiagoz, janariak! Azelako pizza gozoak eta pasta gozoa prestatu duzu etxean, Ikusi ditut argazki batzuk. Erakutsi beharko didazue nola egiten den, nik ez dakit pizzak egiten. Egia da, ez dakit. Badakigu ere, badakizue, zer ikusi behar duzuen leku bakoitzean, ez da? Argazki batzuk ikusi ditut, hori zuek bihaldutako argazki batzuk ere ikusi ditut. Eta guztiok ari zarete, batzuk oraindik azken gauza hauek ez dituzue amaitu, baina pertsonaiaren bat ezaguna. Ikusi dut baten bat erromatarrez mozorratuta. Eta beste batzuk idatziz. Motorrean ibiltzen den beste bat ere agertu da hortik. Eta, beitu, niri ez zitzaidan bururatu, baina gero bialduko dizuet, oso ideia hona eukizuen aretzek. Pertsonai, marrazki bizidunetako pertsonai bat topatu zuen. Oso famatua Italian, Eta bera bialdu zidan bideo bat, horren bideo bat. Gero nik zuei bialduko dizuet, ados? Baina hori gauza hori guztia eginda ditugula, falta zaigu importantena. Maleta prestatzea. Zer egin behar duzue? Gaur, bihar, agian astelenean, asteartean, zuek nahi duzuenean, lasai zaudetenean, zer egin behar duzue? Pentsatu behar dugu, zenbat egunetarako joango gara. Batzuk, 4 egunetarako, gehienek astebete egongo zarete, eta batzuk inkluso denbora gehiago. Baina, pentsatu behar dugu zer sartuko dugun maleta horretan, zerrenda bat egin behar dugu, eta jakin behar dugu. Zenbat kamiseta, zenbat kulero edo galtzontziloak, zenbat prakak, edo gona edo soinekoak batzuk, agian eraman nahi dituzue gonak edo soinekoak, galtzerdiak, zapatak,
jerseiren bat edo eraman beharko dugu eta igual txamarrita bat ere bai. Zer gehiago, bueno, zue pentsatu behar duzue, maleta bat oporretara joaten zaretenean aita eta matzurekin, zer sartzen duzue? Orduan zer egingo dugu, zerrenda hori prestatu beharko dugu, eta gero amatxure eta aitari esan behar diogu hartzeko armairuaren gainetik edo agian ganbaran daukazue, eta hori zuen maleta, zezuek badaukazuen maleta bat, ez da? Koloretakoa da, bai, nirea loreak ditu, nik ere bajatuko dut nirea. Eta zabaldu behar dugu maleta, eta hasi beharko gara gauzak sartzen. Kamisetak, kaltzontziloak eta edo kuleroak, prakak, zapatak kontuz, igual hobeto poltsa batean sartzen badituzue zikintzeko arropa. Ia, zue pentsatzen duzuen guztia, maletan joan behar den guztia, baina danak abitu behar da maleta horretan, oso ondo pentsatu behar da, zenba gauza sartzen dugun. Ados? Bai? Eta horrekin ja, prest gaude, Italiara joateko. Amaituko dugu. Gero, zuek bidaldu dituzuen gauza guztiekin, egingo dugu zeo zer, imata biok, zuei erakusteko. Hori izango da, gure asteburu honetako lana. Gero, bialduko dizuet beste gauza bat. Gogoratzen zarete egon garela, ez dakizen bat denboran zehar, hilabete bat edo, agian gehiago, ez naz gogoratzen. Egon gara, egunero, asmakizun bat bialtzen, ez da, gure umen, gure txapelketarako umen asmakizunak. Bueno, hoiekin guztiekin, liburu polit bat egin dut. Eta, klaro, ezin dizuet eman nolan eskuan liburua. Orduan, bialduko dizuet ordenagailuan, hori, e-mail batean. Baina esan behar diozue aitari eta matzuri liburu hori ikusteko telefonoan ikusten da oso ondo. Tabletean ere ikusten da oso ondo. Baina ordenagailuan ikusten baduzue, ordenagailua baldin baduzue, agian ez daukazue, ez dakit. Ordenagailuan ikusten baduzue, horriak pasatzeko aukera izango duzuela. Eta oso polita ikusten da. Eta praktikatu alduzue irakurtzen, amatxurekin eta aitarekin. Ikasten ari zarete asko, ez da? Oso ondo posten naiz. Eta horan, eta datorren asterako, amaitu dugu ja bidaia, Italiara ja joango gara, oso ondo pasatuko dugu Italian, eta beste gauza bat egingo dugu. Datorren astea, matematikaren astea izango da. Baina ez pentsau, ez da izango zaila. Jolasen bidez egingo dugu, jolasten pasatuko dugu aste osoa, matematikaren astea. Txatxi, ez da? Oso ondo. Bueno, eta abizua. Gaur joan behar duzue kalera guztiek. Badakizue zergaitik, oraintxe bertan entzun dut irratian, bihar euria egingo duela. Gaur arratsaldean ere hasiko dela, arratsalde gauean hasiko dela euria, eta bihar egun osoa egongo dela euria egiten, eta gian ezin izango dugu kalera joan. Jolastera, bizikletarekin edo patinetearekin. Orduan gaur aprobetxatu, eta gaur guztio kalera jolastera. Ados? Baina badakizue, mantendu behar duzue distantzia, eta dana. Hori dana badakizue, ez da? Osando, primeran. Bueno, ez daukate zer gehiagorik kontatzeko momentuz. Ipuinaren bat prestatuko dudala, eta zuei kontatuko dizuedala, bialduko dizuet zera asmakizunen liburua, eta gian beste gauzaren bat gehiago, Adi egon, igual emailaren bat gehiago jasoko duzue. Eta gehiagorek ez, musu haundi bat guztiontzat, eta arribedertzi!